Cocha.info. Bueno, ba, gaurkoan kalera atera gara salatzeko berriz ere udaletxeak bertan bera utzi duela zerbitzu preventiboen kontratua aldezar elkarteari gure auzoan zein beste zazpi auzoei. Orduan, bueno, ba, gaurko ekintzan kalera atera gara bi plaza, auzoko bi plaza desberdinetan ikustera emateko ba, biziri gaudela, daukagun sare guztia eta ez duela inongo zentzurik guk egiten dugun lana bertan bera uztea, bueno, ba, sarerik eta ba, teknikoki atzean ez duen proiektu bat jartzeko. Pasaden larun batean auzo batzarra izan genuen eta erabaki zen ba, bueno, geneukan haserrea eta salatzeko momentua dela erabaki genuen. Hau da lehenengo ekintza, baina datozen astean ekintza gehiago burutuko ditugu. Eta hortik aurrera hasiko gara ba, planifikazio eta estrategia batean. Baina, bueno, falta dira oraindik kalean beste mobilizazio batzuk ikusi eta egiteko. Now, chapter 3.